Oinarri ona hartzen ari naiz erdi mailara joateko. Sakanatik geroz eta ikasle gehiago gara. Klase erdiak baino gehiago tailerren pasatzen ditugu. Graduatuaren baliokideen titulua lortzeko. Harrera aldaketari esker, bigarren mailan nago. Lanean aritu naiz eta diru laguntza bat izan dut. Urodatik autobusak ateraino ekartzen gaitu eta lanean ikasten ari naiz. Igestuan nagoenetik nota hobeak ateratzen ditut eta maisuen laguntza jasotzen dut. Irakasleak oso pelmak dira lan ohiturekin. Ondo eseri, lanak egin, heldutasuna bultzatzen dute eta borroka hortan gabiltza. Taldeak txikiak dira eta gure artean oso giro ona dago. Ni Tolosaldeatik nator Goierri eskolara, seriotasun handiko ikastetxe bat zela ikusi nuelako. Hemen giroa oso ona dela jakin ezazue, ez zeate damutuko. Eskolara ez batetik, Goierri nire buruarengan konfiantza lortu dut eta kafetegiko xerifa naiz. Tren hau ezin da galdu. Urrutira iritsi zaitezke. Ni adibidez goi maila batera iritsi nintzen.